Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko itzaldira. Gaurkoan, pixkat etorkizun digitalaren inguruan hitz egin dugu, bale, sare sozialak eta internet edo etorkizun digitalaren inguruan, bale. Beti bezala, zalantzaren bat edo baldin bakozue, komentarioen atal daukazue zalantza horiek planteatzeko eta noizean behin atal hori begiratzen joango naiz zalantzak argitzen saiatzeko, bale? Hasiko gara. Etorkizun digitala babestea kontzeptu bat da, bale? Lineako ingurune seguruagoa eta osasungarriagoa sortzeko neurri eta arau batzuk biltzen dituena. Batez ere, adingabeentzat. Adingabeentzako Europako lege berria funtsezko pieza eta buruhauste pieza da buruhauste horretan. Azkenean gaur egun ia denok erabiltzen dugu nolabait internet, bale? Eta guzti honen aurrean ezagupen gutxienak dauzkatenak azkenean gazteenak dira, bale? Eta bestaldetik jubilatuen zati bat, bale? Ze jubilatuen artean ere, batzuek badauzkate ezagupenak, bale? Kazetaguntik pasatzen direnak adibidez bai, bale? Beste batzuk, ezein beste. Teknologiaren aldetik ez zain bat ere interesatzen, ez dute ikasi nahi, ez dute zer jakin nahi, bale? Baina, gaur egun, segun eta ze tramite egitako garaian, derrigorrezkoa da internet erabiltzea, bale? Eta hemen berdin dio ze adin daukagun, zein den gure sexua, zein den gure izena, nun bizi garen, berdin dio, bale? Interneten danok berdina gara nolabait, eta horren aurrean, ezagupenak ez dauzkatenak, okerrago daukate, bale? Eta guzti hauen artean, lehen esan dugun bezala, adingabekoak nolabait horietako talde bat dira, bale? Eta horren aurrean, Europako Batasunak nolabait geroz eta lan gehiago egiten ari da honen inguruan, bale? Zer esan nahi du gure etorkizun digitala babesteak? Alde batetik, adingabeak eduki kaltegarrietatik babestea, bale? Adingabeak kasu askotan ez daukate beraien erabakiak hartzeko gaitasunik, bale? Eta bere ordez, gizarteak hartu behar ditu erabaki batzuk, nolabait, gizarte bezala, ze arau jarriko ditugu, zein izango den sistemaren funtzionamendua, zein izango den sistema hori, bale? Orduan, ziberjazarpena, gorroto diskurtsoak, indarkeriazko edukiak edo eduki desegokiak dira interneten dauden arriskuetako batzuk. Legaren helburua da adingabeek horrelako edukitara duten sarbidea mugatzea, bale? Azkenean, baduri hemen beti teknologia da arazoa eta internet tresna bada, bale? Interneta ez da arazoa. Arazoa da pertsona bezala, tresna honekin egiten ditugun gauzak, bale? Hau da, pertsona bat erabaki bat hartzen du, eta erabaki horren arabera, tresna horri erabilpen bat ematen dio. Erabilpen hori egokia edo desegokia zen daiteke, bale? Hemen arazoa ez da tresna. Arazoa da, pertsonak tresnarekin egiten dugun hori. Orduan, lehen esan dugun bezala, ziberjazarpena, gorroto diskurtsoak, indarkeria guzti hori, ez dago bakarrik adingabekoen sistemetan bakarrik ez da gertatzen, guztion sistemetan ikusiko ditugu gauza hauek, baina adingabekoek gauza hauen aurrean arazo gehiago dauzkate, beraz, alden moduan guzti horretatik babestu egin bartzaile. Euneko arriskoiek ezeztatzea edo guzti horretatik babestea ezinezkoa da hori ere arkuki behar dugu. Baina, alden moduan erabakiak hartu daitezke gauzak edo arazoiek nolabait zailtzeko. Erabiltzaileen adina egiaztatu. Plataforma edo eduki batzuetara sartzeko adimugak ezartzea.
adingabeak beren garapenerako kaltegarriak izan daitezkeen esperientziatatik bestea bilatzen da. Vale? Bueno, niretzako hau helburu bezala oso ondo dago planteatzea, praktikan jartzea, zailago ikusten dut. Vale? Azkenean gaur egun webgune askotan, beti segun ze webgune mota den, sartzen garenean, apustutako webgunetan, sexuko materialagoen webgunetan, batez ere, vale? Horrelako webgunetan, webgunea irikitzen dugunean, pantaila bat agertuko zaigu, eta pantaila horretan galtzen duguna da zein den gure adina. 18 urte baino gehiago dauzkagun, edo ez. Eta hor bi aukera daude, bai edo ez. Hau da, sistema berak ez du konprobatzen pertsonaren adina zein den, eta sistema hauek nolabait saltatzea oso erresa da, berdin dio adingabea edo heldua zaren. Vale? Ezagupen minimo bat izan ezkero, sistema hauek saltatzea gaur egun oso erresa da. Vale? Horregatik esaten dut, helburu bezala hau planteatzea, erabiltzaile horren adina konprobatzea edo egiaztatzea helburu bezala oso ondo dago, baina gero praktikan jartzea zaila ikusten dut beste sistema asko erabiltzeko eragozpenak sortu nahi ez badituzu. Vale? Baina, bueno, guzti hori berdin baldin bazaigu, planteatu daiteke. Vale, pribatutasuna sustatzea ere, horre onde deke, baina hau ez da gauza berria, pribatutasunaren gauza ja duela urte askotatik dator, gauza berri bat, baina hau ere bertan planteatu egiten da, bale? Adingaben datu pertsonalak bereziki sentikorrak dira. Legeak arau zorrotzak ezartzen ditu informazio hori babesteko, eta bidegabe erabiltzailea saiesteko. Hemen ere, cookien gauzaketa hor sartzen dira, eta hemen arazoa da, adingaben datu pertsonalak bereziki sentikorrak dira. Iruditaz eta hitz egiten badugu, beste datu guztiak, beste pertsona informazio berdina da eta garrantzi berdina dauka. Erabiltzaile bezala, izena bizena, telefonoa, e-maila, beste dozein pertsonaren balio berdina dauka. Eta gauza da, hemen legeak ezartzen baldin badira, zer da erabili behar duguna? Sistemak debekatzea datuekin egiten duten gauzengatik, edo ez? Ze azkenean pribatutasuneko gauza hauekin azkenean egiten dutena zer da? Informatzen gaituzte erabiltzaile bezala, jasotzen dituzten datu horiekin zer egin behar duten, orain arte dauzkagun legeak hori nolabait egitera derrigortzen die eta horregatik egiten dute. Lege hori ez zegoenean ez zuten egiten gehiengoek interesatzen ez zitzaielako. Eta gaur egun legeak derrigortzen die eta informatzen dizute webguneak kargatzen duzunean, jaso behar den informazio horrekin, informazioarekin zer egin behar da, nori saldu behar zaion, eta abar. Eta hemen gero, bi aukera daude. Planteatzen dizkiguten kondizio horiek onartzen ditugu, edo ez baditugu onartzen normalean, ezin izango dugu webgune hori erabili eta ez herri ikusi bertan, eta onartzen baldin baditugu, eta orduan beraiok, webgune bezala, informazioa jasotzen hasiko dira. Orduan, hemen ere pribatutasuna oso politak geratzen da pribatutasuna hitz egitea, baina errealitatea edo praktikan beste gauza bat ikusten da. Eta hau besterekin lotzen dugunean pribatutasuna eta umeena, gauza berdina. Adingabeak alduntzea. Gaztek interneten modu seguru eta kritikoan nabigatzeko behar dituzten gaitasun digitalak eskura ditzaten bilatzen da. Hau, beste dozen pertsonekin gertatzen den moduan, gazteak direnean, ez bakarrik eskolan, etxean ere, familiaren partez, informatu egin bartzaile, tresnak nola erabili behar diren, ze arrisku daukaten, zer egin daitekeen arriskuak saiesteko, ze beraiek bere kabuz ikasi ezakete, internet erabiltzen, eta, berriro aipatu beharko genuke, beraien kabuz guzti hori egin behar baldin badute, arriskuak ezagutzen ez baldin badituzte, bakoitzak atera ezala konklusioak,
Orduan, gauza hauekin eta teknologiarekin, internet eta teknologia oso tresna baliotsuak dira, vale? Baina beste ozein tresna bezala dena ez da ona. Vale? Kotxe bat erabiltzen dugunean, kotxe batek alde onak dauzka eta alde txarra dauzka. Vale? Eta kasu honetan teknologiarekin, internetarekin, berdin gertatzen da, bere alde onak dauzka eta bere alde txarrak. Eta adingabeko pertsona hauei, erabiltzaile hauei, guzti hau honetaz informatu egin bartzaie, bale? Bai eskolan, bai gizartea bezala, bai famili barruan, bale? Alde onak planteatu behar dira, bai, baina bertan dauzkagun alde txarrak edo arriskoak ere planteatu egin behar dira, hauek nola saiestu ere esplikatu behar zaie, bale? Bueno, Europako legea. Lege horrek zerbitzu digitalen legea izenarekin ezagutzen denak, adingabeak ingurune digitalean babesteko neurri zehatz batzuk sartzen ditu. Vale? Bueno, hemen ere pixkat informazioa errepiketzen hasiko gara. Sare sozialetan erregistratzeko gutxieneko adina, vale? Plataforma sozial askotan kontu bat sortzeko gutxieneko adina igotzen da. Adingabeek beren adinerako egokiaz diren edukietara sartzen saiesteko helburuarekin. Bueno, hemen ere lehen esan dizuet, gaur egun plataformak erabiltzen dituzten sistema adina konprobatzeko ez dira bat ere zigurgarriak, bale? Eta bestaldetik, guraso asko bere seme-alabei kontu bat sortzen diete, jakinda, beraiek sistemak eskatzen duen adina ez daukatela. Kasu hortan, karo, hau da, gobernuak ezin dute sistemak ezin ditu enpresak alde bat eta zerbitzu ematen duten enpresak konprobatu, vale? Eta bestaletik, erabiltzaile bakoitzari ezin dio kontrol bat egin, erabiltzaileak zer egiten duen sistema horrekin. Vale? Eta, karo, enpresak ere, lehen esan dizuet, zerbitzua eskaintzen duen enpresa horrek, Facebook, Instagram guzti hauek, guzti hau zorrotzago kontrolatu behar baldin badute, agian zerbitzua emateari utzi egingo diote, zentzurik ez daukalako hainbeste zorroztasuna jartzea. Hau da, erabiltzaileak gure zatia egiten ez baldin badugu eta tresnaren erabilpen egoki hori nolabait dana plataformen eskuzten baldin badugu, agian plataformak nahiago izango dute zerbitzua ez eman eta punto, bale? Hori denborarekin ikusiko da nora iristen garen, ze gobernuak jartzen dituzten edo planteatzen dituzten arauek, hasiera baten gauza bat planteatzen dute, legea ateratzen dutenean, hasierako planteamendua dexente aldatu eginda, orduan gauza hauek denborarekin ikusiko da benetan zer den planteatzen dena, zer da egiten dena eta nola bukatzen duen dena. Bai erabiltzaileen partez, bai zerbitzua eskaintzen duten plataformen partez, gobernuen partez, bale? Bueno, adinaren egiaztapena plataformek sistemak sendoagak implementatu beharko dituzte, erabiltzaileen adina egiaztatzeko, bale? Hori, esplikatzen duen gauza berdina. Nola egin behar dute plataforma hauek guzti hau konprobatu? Zigurtagi digitalak eskatzen, bai, lehen esan dugun bezala, seme-alabentzako gurasoak plataforman kontuak sortzen baldin badituzte jakinda ezin dutela, zigurtagi digitalekin ere, gauz berdina gertatu daiteke, seme-alabek beraiek gurasoen zigurtagi digitalak eskura baldin badukate, beraien identifikazioa erabili dezakete, identifikatzeko, kontu bat sortu. Hau da, sistema ez dauka uneko ziurtasunik. Beraz, nik ez dut sistema egokirik ikusten gaur egun. Hemendik urte batzuta ez dakit zer berri asmatuko duten, baina gaur egun, trabak jarri daitezke, baina eguneko ziurtasunarekin bermatzen du sistema bat ez dago. Gurasoen kontrola. Gurasoak seme-alaben online jarduerak gainberetu ahal izateko gurasoek kontrolerako tresnak erabiltzea sustatzen da. Hau ere ez da gauza berria.
parental control edo deitzen dena inglesez, bale? Hau da, gaur egun tresna asko dauzkagu batez ere telefonoan kontrolatzeko. Ze webgunetan sartzen diren, telefonoen kasuan ze app erabili daitezkeen eta zenbat denboraz, bale? Ordenagailuarentzako ere antzeko tresnak ere badaude. Gauza da, gurasoak kasu askotan ez dute ezagutzen eta ezagutzen baldin baituzte ez daukate lan hori hartzeko gogorik. Bale? Ze azkenen honek suposatzen du lan bat hartzea, filtro batzuk ezarri behar dira, eta guzti hau nolabait seme-alabekin hitz egin behar da, ikus dezaten, beraien onerako dela, beraiek interneteko sistemoetan babesteko erabili behar direla, eta ez beste gauza batzutarako, bale? Baina, guzti honek, lan bat suposatzen dut, eta jende asko ez dago prest lan hau hartzeko bere gain, bale? Plataformen erantzunkizuna, plataforma digitalek erantzunkizuna handiago izango dute edukiak moderatzea eta erabiltzaileak babesten. Batez ere, adin txikikoa. Hau hemen ere, berriro errepikatzen dut. Ez dakigu nola bukatuko den hau, baina Europak gauza batzuk eskatzen ditu edo plataformei gauz batzuei derrigortzen die, baina hauetako plataforma batzuk hasiera baten hartu zuten konpromezuari, orain Trump gobernuan dagoenez, adierazitu dute, adierazi digute mundu guztiari batez ere, lehen esandako hori ez dutela bete behar. Erantzunkizun hori ez dutela hartuko, ez dute edukiak behar bezala kontrolatuko, hau da berdintzaile beraien plataformetan jarriko den material hori benetazkoa den, edo ez, edo jende insultatzeko sartzen den berdintzaile. Ez dute kontrol hori hartu nahi, eta hemen erabaki bat hartu beharko da, bai plataformen partez, zerbitzu amatari utzi, edo gobernuen partez guztiz debakatu eta legeak ez badituzu betetzen, zure plataforma itxi beharko duzu gure herrialdean, ez dakit nola bukatuko duen hau, ze alde batetik gobernuek eskatzen dite plataformei beraiek erantzunkizuna hartu dezatela, ez diete gauza berdina eskatzen erabiltzaileei, eta azkenean hau dano gauza bada, ez bakarrik zati batena. Orduan, lehen esan dizuet, legeak planteatzen dira, aurrera atera aurretik, aurrera ateratzen direnean hasierako planteamendua guztiz aldatu eginda, edo zati handi bat aldatu eginda, beraz, nola bukatuko duen ez dakigu. Baina hau guztion gauza bat, ez da bakarrik plataformen erantzunkizunaren gauza bat, baizik gizarte osatzen duen zati guztiena, erabiltzaileak, gobernuak arauak jartzen dituztelako, plataformak edo zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak bestaldetik, guztion gauza bat da. Lege horrek zerbitzu digitalen legea izenarekin ezagutzen denak, adingabeak ingurune digitalean babesteko neurri zehatz batzuk sartzen ditu. DSA deituko diogu guzti honi, lege talde honi. DSAk tamainaren eta irismenaren arabera sailkatzen ditu plataformak. Plataforma oso handiek, blob inglesez singletatik, milioika erabiltzaile dituzte, sare sozialek kasu bete behar zorrotzagoak dituzte, gardentasunari, edukien moderazioari eta arriskuen kudeaketari dagokionez. Hemen ez dira bakarrik sare sozialen inguruan hitz egiten, baizik eta lege honek plataforma guztien inguruan ari da. Hau da, Amazon edo Amazon bezalako beste denda batzuk ere gauza berdina. Hau da, hemen erabiltzaileen inguruko gauza bat, hau da, segun eta zenbat erabiltzaile dauzkan zure plataformak, arau batzu daude zuretzako, edo beste batzuk. Geroz eta erabiltza gehiago izan, blog talde honetan sartzen baldin bazara, talde honentzat
arauak zorrotzagoak izango dira, bale? Bete behar gehi izango dituzte enpresa bezala, batez ere, lehen hemen irakurri dugun bezala, ba, edukiaren moderazioaren inguruan, jasotzen dituzten datuen inguruan, eta bar, bale? Horregatik, nire partez ikusten dudana da, alde batetik, plataformei eskatzen zaie dana bere gain hartzea. Eta ez da, ez da oso legezkoa, batzuk arau batzuk izatea eta beste batzuk ez. Orduan ze gertatzen da. Plataforma txikiago bat baldin bada informazio horrekin zer egiten duten garrantzi gutxiago dauka. Eta, claro, hemen enpresak guztiontaz kejatzen dira, udan eretzako aro batzuk eta beste honentzat ez erabiltzaile gutxiago dauzkadalako. Baina, bueno, hori nire iritzia da, bale? Oraingoz arauak diona hori da, segun eta zenbat erabiltzea dauzkazun, arau batzuk aplikatuko zaizu talde bezala, edo beste arau batzuk, bale? Algoritmoen gardentasuna, hemen ere, ez dago adinarekin gertatzen den bezala, ez dago kontrolatzeko, ze hemen eskatzen gaudena zer da, plataformek eman behar digute ze algoritmo erabiltzen duten momentu bakoitzan eta zertarako hori da eskatzen gaudena. Legalki ez dakit hori nola dagoen, baina nire ustez oso legala hori eskatzea ez zait iruditzen, bale? Bestaldetik, bueno, erabiltzen dituzten algoritmo horiek zer planteatzen duten edo zertarako erabiltzen diren erabiltzailea jakin dezaten pixka eta algoritmoak zer egiten duten, horretan nolabait gardenago izatea hori eskatzen baldin badute, zentzu gehiago duka. Baina azkenean arau hauetan, lege hauetan ateratzen duten atana hitz tekniko asko daude, baina tekniko lege aldetik, ez tekniko teknologia aldetik. Eta, bueno, alde hortatik ere hitz asko erabiliko dira, baina, karo, tekstu legal batean erabiltzen den jerga, horrela deitu nahi baldin badiogu, hizkuntz legal bat izango da, bale? Hizkuntza legala da erabiltzen dena guzti hortarako, eta horretan jarrutzen den jendea ulertuko du, eta beste guztiak ez dugu zer ulertuko, bale? Baina, bueno, plataforma gardenak izan beharko dute, beren algoritmoak nola funtzionatzen duten eta erabiltzaileak ikusten duten edukian nola eragiten duten jakiteko. Horri esker, erabiltzaileek hobeto ulertu ahal izango dute edukia nola aukeratzen den eta erabaki informatuagoak hartu ahal izango dituzte. Azkenean, argi eduki behar duguna da, algoritmoa ez daudela erabiltzaileen esku. Erabiltzaileak ez dute kontrolatzen algoritmoak zer egin behar duten. Hori, plataformak aukeratzen du, bale? Algoritmoa idazten duen enpresak aukeratzen du algoritmoak zer egin behar duen. Azkenean, algoritmo bat formula matematiko bat da, bale? Eta denda batera baldin bagoaz eta txikle batzuk erosten baldin dugu, txikleak prezio badauka eta dendari ez du. Horren prezio hau da, segun eta zenbat txikle erosten dituzun, totala hau izango da, bale? Kasu honetan, algoritmoa gauza berdina egiten dute. Algoritmoa hauei esaten zaie hau eta hau baloratu behar duzu, eta horren arabera beste hau eta hau egin behar duzu. Bale? Eta lehen esan duan bezala, helburu baldin bada esplikatzea erabiltzen dituzten algoritmo hauek zer bilatzen duten edo zertan oinarritzen dira informazioa jasotzen dutenean eta zertarako horretan gardentasuna eskatzea, bueno, logikoa izan daiteke, hau da, baina erabiltzen den algoritmoa eskatzea ez oso normala iruditzen. Eta, karo, beti ere, lehen esan duan bezala, legeen kontuan, lege hizkuntz bat erabiltzen da, eta hori ulertzen duena, oso nota beste guztiok, imaginazioari eman beharko diogu guzti hori ulertzeko. Zeren, gobernuen partez ez dago borondaterik legea erabiltzaileek erabiltzen duten hizkuntza hortara moldatzeko. Asmorik ez daukate, beraz. Hori ezagutzen ez duten pertsonak, izorratu daitezela, bale? Edo ikas dezatela hizkuntz legala. Hori
horrela dago eta hori ez da aldatuko nire ustez. Edukien moderazioa, bale? Desiak ere, lehen aipatu dugu, arau zorrotzagoak ezartzen ditu, zilegi ez diren edukiak moderatzeko. Hala nola, gorrotu diskurtsoa, desinformazioa eta indarkeria bultzatzen duen edukia. Plataformek azkar jardun beharko dute eduki mota hori ezabatzeko, bale? Hori da eskatzen zaiena, lehen aipatu dugu. Zer egingo duten ez dakitzen, hauetako enpresa askok, lehen esan dudan bezala, orain Donald Trump gobernuan dagoela, ze azkenen plataforma handi hauek danak estatu batutakoak dira, bale? Eta hauek esan dute desinformazioaren inguruan ez daukatela asmorik ezer egiteko. Gorroto diskurtsoen aurre ere ez daukatela interes handirik, eta indarkeriaren aurrean ere ez daukatela intentziorik ezer egiteko, beraz? Ez dakit zer egingo duten edo nola bukatu den gauza. Arauak gauza bat esaten du eta plataformak beste bat. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Datuen babesa. Vale? Legeak erabiltzaileen datu pertsonalak babesa indartzen du, bereziki adingabeena. Vale? Plataformek baimen argi eta esplizitua lortu beharko dute datuak tratatzeko eta aukera errazagoak eskaini beharko dituzte kontuak ezabatzeko. Eta hau lehen esan dugu oso polita geratzen da guzti hau esatea, baina praktikan gertatzen dena zer da? Nire zerbitzuak erabile nahi badituzu, nik jartzen ditudan kondizioiek onartu beharra dauzkazu. Ez badituzu onartzen, ez daukazu zerbitzurik. Ez dago beste aukerarik, edo bai, edo ez. Beraz, oso ondo dago esatea, informazioa babestu behar dela, beraiek informazioarekin zer egin behar duten, horretaz ere informatu egin behar digute, erabiltzaile bezala, eta beste gauz bada, zerbitzu arrelene balin bauzu, beraiek eskatzen dutena onartu beharra daukazula, eta bestela, ez daukazu zerbitzu erabiltzeko aukerarik. Vale? Beraz, datuen babesa bai, baina ez, alde batetik bai, beste alde batetik ez. Plataformen erantzunkizuna, deseak berriro ere, vale? Erantzunkizun erregimen argiagoa ezartzen du plataformentzat. Horrek esan nahi du, plataformak arduratsuagoak izango direla, beren zerbitzuetan argitaratzen diren edukiez, eta eduki kaltegarrien edapena prebenitzeko neurriak hartu beharko dituztela. Hemen ere, lehen aipatu dugu. Alde batetik legeak gauz bat esaten du, plataforma hauek daukaten iritzia, kasu askotan beste bada. Vale? Hau da, hemen eraiki beharko da, edo zerbitzua deukatu egiten da, eta erabiltzaileak zerbitzurik gabe gatzen gara, vale? Edo, plataformak beraiela eskatzen zaiena egiten hasi behar dira. Edo akordio bat egiten da, eta ez gauza bat, ez beste bat, ez dakit zer gertatuko den. Vale? Adingabentzako ondorioak, lehen ere ipatu ditugu, segurtasun handiago, vale? Legeak online ingurune seguragoa sortzen laguntzen du, adingabeek eduki kaltegarritako duten esposizioa murrizten duelako, eta plataformen gardentasuna sustatzen duelako. Lehen esan dugu, uneko segurtasuna ez da existitzen. Vale? Beraz, hori planteatzea ez da logikoa. Hori argi baldin badukagu, egin dezakeguna da, nolabait, segurtasuna ahal den moduan bermatu. Vale? Trabak jarri segurtasuna bermatzen ez duen guzti horren aurrean. Zen neurri lehen aipatu ditugunak, bale? Gurasoen kontrola alde batetik, app-ak edo programak erabiltzen, beste aldetik plataformei pixkat beraien partez jartzea eskatuta, bestetik legeak planteatuz, bale? Segurtasun hori bermatzeko, bale? Hau da, alde asko hartzen dute parte guzti honetan, eta segurtasunan ere. Eta ez da bakarrik alde baten parte nolabait jarri behar lan hori. Danon partez jarri behar dugu lan hori, bestela ez dauka zentzurik. Ahalduntzea, algoritmoek nola funtzionatzen duten ezagutzea, adingabe kontsumitzen duen edukiari buruzko erabaki informatuak har ditzakete.
bueno, adingabekoak eta beste guztiak ere bai, bale? Baina lehen esan baldin badugu adingabekoek toki seguruak zeintzuk diren eta nolabait erabakitzeko gaitasunik ez baldin badukate, gaitasuna badaukate nolabait informazio hori baloratzeko. Oda, ez dauka zentzurik ez hemen esaten duena, bale? Pribatutasunaren babesa, bestaletik, bale? Bueno, hau segurtasunarekin lotuta dijoa. Legeak adingabeen datu pertsonalak babesa indartzen du, eta hori funtsezkoa da haien pribatutasuna linean bermatzeko, bale? Online bermatzeko. Ba, ez dut berriro gauza berdina errepikatuko, bale? Hau segurtasunarekin lotuta dijoa, eta lehen aipatu egun beste guzti horrekin lotuta dijoa. Adina kontrolatzea internet bidez, gaur egun, dauzkagun sistemekin, oso zaila da, bale? Eta uneko segurtasun hori eta pribatutasun hori bermatzea ezinezkoa da, bale? Erronkak eta mugak. Hemen ere, lehen esango duen bezala, helburuak oso politak dira, errealidad beste bat, bale? Eduki kaltegarrien definizioa konplexua eta subjektiboa izan daiteke. Eta horrek eztabaidak sor ditzake zein eduki zentsuratu behar diren. Batentzat ona dana, beste batzentzat ez da. Hau da, subjektiboa den edo zer gauza, subjektiboa da. Batek debekatu gina izango du, beste batek ez, bale? Eta beti egongo dira arrazoiak batentzat eta bestarentzat. Beraz, hemen denon partez jarri behar da edo bestela, honek ez dauka zentzurik, bale? Lehen esan dizuet. Adierazpen askatasunaren eta segurtasunaren arteko oreka. Legeak oreka aurkitu nahi du eta adierazpen askatasunaren eta erabiltzaileak, bereziki adingabeak, babesteko beharraren artean, bale? Lehen esan dugu hemen, plataformak edo enpresak iritzi badukate, legea jartzen dituztenak beste bat, erabiltzaileak tartean gaude berdin dio zen den gure iritzia, eta denon artean adestu beharreko gauza bat da. Baina, bueno, ikusiko dugu nola bukatzen den gauza. Legeren aplikazioa, DSA-aren aplikazio eraginkorra, agintari arautzaileek araudia betetzen ez duten plataformak, gainbegiratzeko eta zigortzeko duten gaitasunaren arabekoa izango da, bale? Hemen lege guztiekin gertatzen den bezala, berdin dio lege bat edo 20.000 milioi lege dauden. Lege horiek betetzen ez balin badira, existituko baliraz bezala izango litzateke, bale? Beraz, lege hauekin ere gauza berdina. Lege hauek gainbegiratzeko eta zigortzeko gaitasunik ez badago, berdin dio lege horiek horregotea, adingabekoak babesteko edo beste dozein babesteko. Berdin dio, ze lege horiek betetzen ez balin badira, ez dauka zentzurik lege horiek ezartzea, bale? Horregatik lehen esan dugu hemen denon partez jarri behar da, edo honek ez dauka zentzurik, bale? Ez dauka zentzurik lege batzuk jartzea, gero gainberatu edo zigortu ez balin, bete behar ez balin badira. Bale? Labur bilduz, ahulenak babesten ditu, teorikoki, bale? Adingabeak bereziki zaurgarriak dira mundu digitalaren arriskuen aurrean, lege honek haien segurtasuna eta ongizatea bermatzea du helburu, bale? Bai, helburu bezala ondo dago, bale? Adingabeak babestea. Internet segurago bat sustatzen du, teorikoki hau ere, arau argiak ezartzean eta plataformein neurriak hartzeak exigitzean, guztiontzat segurugoa den online ingurune bat sortzen laguntzen da. Hau da, mundu utopiko batean legeak baldin badaude eta uneko pertsonak lege horiek betetzen baldin badituzte, dana ondo funtzionatzen du, baina realitatea da, jende guztiak ez dituela legeak betetzen, eta enpresak ez dira excepzio bat, bale? Beraz, denon gauza bada, berriro errepikatzen dut. Erantzunkizun digitala sustatzen du. Legeak teknologia digitalen erabilera arduratsua garatzera bultzatzen ditu erabiltzaileak. Batez ere, gazteak, bale? Nire ustez labur bilduz, hemen danon gauza da,
zentzuz jokatu behar da tresnak erabiltzen direnean, eta denen kolaborazioa behar da sistemak behar bezala funtzionatzeko. Bestela, beti egongo dira akatsak, ala ere akatsak beti egongo dira, vale? Baina batzuen partez borondatik ez baldin badago, oraindik gehiago. Beraz, horraino ikus dezakegu, bale? Lehen esan dut. Legeak gauz bat esaten du, plataformak beste iritzi badoka momentu honetan, eta ikusiko dugu nola bukatzen duen edo nola egiten duen guzti honek aurrera, bale? Zen akordio batera iritsi beharko da, edo ez dakize nola bukatuko duen, baina oraingoz batzuk alde batean daude, beste batzuk bestean. Eta ez dago tartean, hemen ez dago aukerarik, bale? Bueno, mila esker gaurkoan hemen egotagatik, bale? Eta hurrengo hitzaldietan ikustea espero dut, bale? Mila esker eta hurrengo arte. Agur!